Egunon lagunak, ostirala heldu da, zer modu zaudete, zer modu esnatu zarete. Bihar asteburua daia, wow, ze ondo. Bueno laguntzak, badakizu zenbat egun daramatzagu etxean? 19, begira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Bihar 20 egun egingo ditugu etxean sartuta. Bueno, ze ondo egiten ari zareten. Bihar 4 esku beharko ditugu. Así que joan pentsatzen aber noren eskutsoa hartuko duzu ezen batzeko, bale? Lagunak badakizue gauza bat? Atzo gauza oso importante bat ahaztu nuen. Atzo Anderren urtebetetzea izan zen. Ander! Zorionak! Handia egiten ari zara! Ikusi dituzu monstruitoaren ipuinak? Monstruitoa zure laguna da, gogoratzen duzu? Eskolara pilota txiki bat eraman zizun, beldurrik ez izateko, eta orain laguna da. Ikusi duzu gainera orain monstru handia ez dala gaiztoa, ezta? Bueno, maitia, oso ondo pasatzea espero dut, eta Juditen gelakoak marrazki polita egin beharko diozue Anderri gero bueltan emateko, bale? Bueno, lagunak, gaur begira zeipuin ekarri dizuet. Shake the tree! Ingeles ez dago, baino guk kontatuko dugu euskeraz. Badakizue Juditek eta Rakelek oparitu zidatela ipuintxo hau? Beraiek dira nire praktiketako neskak eta asko maite ditut. Eta gaur, bere ipuina kontatuko dugu, bale? Venga, prestatuko gara. Begiak ondo ireki, itzi, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, eki, kasi geratzen gara hoa irekita, Bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude. Bale, lagunak, prest gaude. Shake the tree, astindu zuaitza. Maia da bilortik negarrez, ea gero ikusi aldugu. Ui, begira, gaztainondo bat. Eta gaztainondoan, gaztaina, wow. Sagutxoak gaztaina jan nahi du. Eta orduan, zuaitza eskerraldera astintzen du. Eta fuerte, eskuin aldera. Gaztaina ez da erori, baina begira, azeria bat erori da. Ai ama, jan egingo nau. Sagutxo bat. Jan egingo zaitut. Ai ama. Eta sagutxoa korrika batean, gaztainondora igo da. Azeria orduan, zuaitza astintzen hasi da. Eskuin aldera, eta fuerte, eskerra aldera, beste aldera. Gaztaina ez da erori, baino, katapun! Basurdea erori da gaztainondotik. Ai ama, esan du azeriak. Jan egingo zaitut, esan du basurdeak. Ai ama. Eta azeriak, korrika batean, gaztainondora igo da. Basurdea orduan, zuaitza astintzen hasi da. Eskerraldera, eta fuerte, eskuin aldera, astindu. Eta, puf, hartz bat erori da. Ai ama, esan du basurdeak, hartza, indar handia dauka, eta, jan egingo zaitut, esan dio basurdeari. Ai ama, eta basurdea, korrika batean, igo eginda. Gaztainondora, orduan hartza zuaitza astintzen hasi da.
eskuinaldera fuerte, fuerte, behitu zenbat horritxo, zenbat osto, erori diren lurrera. Fuerte, fuerte, fuerte ezkerraldera, astindu, astindu hartza, eta orduan, puf! Animali guztiak erori egin dira. Esan du hartzak. Jan egingo zaituztet. Baina orduan begira. Gaztaina bat. Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Ze pentsatzen zenuten? Hartzak jan egingo zituela animalitzoak, ez da? Fua, zelako sustoa. Nik ere pentsatzen nuen hori. Baina hartzari antza asko gustatzen zaizkio gaztainak. Zuei gustatzen zaizkizue? Gogoratzen duzue Gabonetan trenak jartzen dituztela Gasteiztik gaztain erretak jateko? Gustokoak dituzue? Nik pilo bat, baina asko jaten baditut gero tripako mina izaten dut. Bueno, laguna, bihar berriz ere egongo gara elkarrekin ipuintxo bat kontatzen. Gustatu zaizue ipuina? Oso polita da, ez da? Badakizue zer egin dezakezue? Margotu dezakezue zuhaitz handi bat, eta etxetik dituzuen pelutzeak zuhaitz gainean jarri lehortzen denean. Eta, egin dezakezue antzerkia, bai? Jarri zuen animalitxoak zuhaitz barruan, eta izkutatzen joan, aber zeinek jaten duen. Bale, egiten baduzue zeo zer, bidali argazkitzoa nik ere ikusteko, bale lagunak? Bueno, maitiak, asko maite zaituztet, gero eta gehiago botatzen zaituztet faltan, eta gogo pilo bat dauzkat zuek ikusteko, bale? Ondo pasa eguna, eta asteburu zoragarria izan. Bihar ikusiko gara, bale? Agur lagunak!